jarraian Natxok 1000 euro berria lagun dendetan gastatzeko boleto aterako du. Herritar baten izenarekin. Ondo ondo nahastuko dugu. Natxo. Bakarra, za? Bai. Inmaculada Mendietari. Zagatzen zaio. Inmaculada Mendieta. Ba, erosi laudion eta egin argazkia euskarari kanpainako irabazlea, edo argazki lehiaketako irabazlea, Leire Urkijo izan da, eta bere izenean orintze jasoko du saria, argazki kamera bat eta 200 euroko bonoa laudioko hainbat establezimendutan gastatzeko. Bueno, eta ondoren, ba, argazkirik onena edo Leireren argazkia bozkatu dutenen artean egindako zozketan irabazle sortatu da Cristina Molina. Bera, etorriko da bonua jasotzera, 100 euroko bonua, laudioko hainbat establezimendutan gastatzeko.